Milo prest zegoen. Arku geziak bizkarrean, beragana joandako herrikideak agurtzen ari zen. Behar bada, nork jakin, ez zituen berriro ikusiko. Uluaren burrunba oihanaren bestaldetik iritsia zitzaien. Orduan, beldurrak hilik, dardarka hasi ziren guztiak. Agureek, emakumeek eta aurrek, gerra hundiaren oroitzapen izugarria zuten. Aurreko negukoa, gizakiak eta otso gozekilak elkarren aurka. Eta amaieran, 11 alargun, 11 umezurtz. Harrezkero, otso bakar bat ere esen ikusi. Gizaki bakar bat ere esen itzuli. Ulu ura baina, inondik ere, otso bat geratzen zen. Milo onena zen arkulari ikasleen artean. Ausardian eta trebetasunean parekorik ez zuen. Amaren iritziaren eta trebetasunaren kontra bere burua eskaini zuen piztia izatzeko. Bakarrik! Herritarrek oihaneko iluntasunean desagertzen biztatu zuten. Milo esen jiratu, ez zuen haien begietan ikara ikusi nahi. Hotza mutikoaren masail belarriak erretzen hasi zen. Hala ere, Milok larruzko berokian bilbil egin eta bidea arrotzetan gora jarraitu zuen. Zeruak alako izpin berde urdinak zabaltzen zituen. Mutilak sarritan eizatzen zuen oihanean, batez ere aita eta anaia zaharra otsoen kontrako borrokan hil zirenetik. Baina animaliak, gerra handiaren aurretik bezala, erabat urritu ziren. Untxi eta erbinude bakan batzuk besterik ez ziren ageri. Milo, inoiz baino urrunago zebilen eta inoiz baino beldurgarriagoa zuen aurkaria. Joan, beti joan. Luze orduak, erne begiak. Otsoaren oinatzak aurkitutakoan, mutilak haietan kokatu zituen bere oinak. Arrasto zabal eta sakonak ziren. Piztia handi eta egundokoaren seinale. Mutikoak atzera egin nahi izan zuen, herrizkara itzuli, baina ama zuen gogoan. Otsoak ezin zien kalte gehiago egin, hala bada ostera ere abiatu zen. Urrunean, laino artean norbaiti antzeman zion. Isil gordeka, arropa zabaltzen zebilen emakume batengana hurbildu zen. Haren espainek halako kolore urdinzka zuten, hatz trinkoa zerion. Nor zara? Harritu zen emakumea. Milo naiz, eta azken otsoa akabatzeko asmotan nator. Mutikoak erantzun. Hitzaiek entzutean, emakumea ahoz zabalik geratu zen. Dardara egin zuen. Udazkeneko haizeak kulunkatutako hostoaren antzera. Etxe horretan bakarrik bizi naiz. Uste duzu otsoa gauez ni jatera etorriko dela? Galdegin zuen, ikara hotzean. Nekazariak zenbait hartoburu erre zituen Milorentzat. Gero, eguzkia sartzen ari zenez, ohe bat eskaini zion gaua berotan bertan igaro zezan. Hala baina, mutikoak ezin izan zuen lorik egin.
emakumearen arnaz estua entzuten zuen. Amagaitik, nekazariarengatik, Milok otsoa akabatu beharra zeukan. Milok goizean goiz ekin zion bilaketari. Oiana isil-isila zegoen. Osto lehorrak firinfaran zuhaitz baten erroetan pausatu ziren. Tximel eta laranjen antzeko ostoen atzealdean, Milok egurgile bat ikusi zuen. Trampak ipintzen ari zen, antza. Kaixo esan ostean galdegin zion. Otsoa ikusi duzu? Otsoa? Hortaz, bera da animaliak lakioetatik lapurtzen dizkidana? Herrizkan kasik ez da jatekori geratzen. Laster ezingo dut familiarentzako janaria lortu. Ustekabean, Milok gezi bat jaurti eta instantean katagorri begiluze bat zeharkatu zuen. Nekazariak emandako hartoburu batekin batera luzatu zion egurgileari. Afaltzeko behintzat izango zuen seme-alabei zer eskaini. Amagaitik, nekazariarengatik eta egurgilearen familiagaitik, Milok otsoa akabatu beharra zeukan. Denboraren poderioz, beldurra gutxitu egin zitzaion. Handiago sentitzen zen Milo eta indartsuago. Mutikoaren urratzak entzutean, ikararen ikaraz, piztiek azkar demonio alde egiten zuten. Arskulari ausartaren beldur ziren. Txistu egin zien, bere gerra oihua. Oihartzunak otsoaren ulua ekarri zion orduan. Horra Milok jarraitu beharreko bidea. Odola borborka zebilkion, gorrimina begietan. Erreka bat ikusirik, Milo egarria asetzera hurbildu zen. Pareko ertzean, mutiko bat egurrezko itsasontzi batekin jostatzen zebilen. Ura ere iesi joan zen eistari beldurgarria ikusi beizan laster. Egin kontu. Milok bere buruaren isla bilatu zuen uretan. Baina otsoaren agertu zitzaion. Iluna sartu zen. Geldialdi batean, Milo zuhaitz baten erroetan etxan zen. Amets egin zuen. Herrizkara itzulia zen, garaile itzuli ere. Benetako arkulari baten antzera. Ezusteko uri batek esnatu zuen. Mutilak halako susmo izugarria izan zuen. Halako presentzia beldurgarria nabaritu. Otsoa zen, eta inondik ere inguruka zebilkion. Arkuaren soka tenkatua, Milok iluntasuna harakatu zuen. Belarriak gidari bakar. Karraska bat entzun bezain laster, lehenengo gezia jaurti zuen. Xa! Berehalakoan, intziria entzun zen sasi artean. Arkulariak inondik ere joa zuen otsoa. Eguna argitu aurretik ere, Milok animalia zaurituaren arrastoari jarraitu zion. Ura akabatu beharrean. Zeharkatu zituen lautada zabalak, gurutzatu errekak, eta mendizka baten behealdera iritsi zen. Piztia hurbil zebilen, nekez ibili ere. Milok haren izua sumatzen zuen. Eta halako batean, haitz baten gorenetik ikusi egin zuen. Handa, behealdean larre bat zegoen, dena lore, eta otsoa urase zeharkatzen ari zen. Hala ere, laster desagertu zen zuhaitz erori baten atzealdean. Konturatu gabe, otsoak bere gordelekuraino gidati zuen istaria.
Milo, orduan, arnasa sakon hartu eta begiralekutik jaitsi zen. Otsoaren arnasketa eskutalekuaren sarrera beretik entzuten zen. Sarkor, etenaldika. Maiukadak ziren Miloren bihotz taupadak. Amagaitik, nekazariarengatik, egurrigilearen familiagaitik, aitagaitik, anaiagaitik, otsoen kontrako gerratik itzuli ez ziren guztiengatik, Milok piztia akabatu beharra zeukan. Herrikideen garrasien burrumba entzun zuen bere baitan. Ikusmena lausotu zitzaion. Ez bat, ez bi. Arkuaren soka tenkatu eta gordeleku barnera egin zuen salto. Instantean, 11 begilarri giratu ziren beragana. Otso zaurituak ulu egin zuen bere kumeak babestearren. Milo otso zaurituarengana hurbildu zen. Piztiak dardarka, letaginak erakutsi zizkion. Baina mutikoa belauniko jarri eta otsokumeak deskubritu zituen. Amaren kontra bil eginda. Guztiak bere eskura. Guztiak beldurra begietan. Hain zuzen ere, berak gerra handian sentitutako beldur hurase. Ama besarkatzera behartzen zuena. Milok lurrera jaurti zuen arkua. Begietako gorrimina desagertua, tristeziak hartua, bihotza urratua. Mutikoak untxi bate izatu zuen, otsoarentzat eta kumeentzat, eta zenbait astetan gordelekutik hurbil beti ere, arkulari gaztea haien babesaz eta janariaz arduratu zen. Otsoa pizkortu egin zen azkenean, eta otsokoek gero eta konfidantza handiagoa erakutsi zioten gazteari. Ez zuten hizkuntza bera, baina elkar ulertzen zuten, elkar onartzen. Noizbait ere, Milo herrizkara itzultzeko eguna iritsi zen. Alde egiten ikusi zutenean, otsokumeak intxirika hasi ziren, ulu egiteari ekin zion otsemeak. Amagaitik, nekazariarengatik, egurgilearen familiagaitik, otsoa eta otsokumeengatik, aitagaitik, anaiagaitik, otsoen kontrako gerratik itzuli ez ziren guztiengatik, Milok bere historia zabaldu beharra zeukan. Bihotza lasaitua beti joan, zeharkatu zituen lautada zabalak. Gurutzatu errekak, eta gero oianean barrena jarraitu zuen. Eta azkenean, hor bere herrizka, eguzkitan distiratzu. Milok aurrera egin zuen. Tente bizkarra, sendo begirada. Herritarrak urrunean biztatu zituen. Bere borrokari gogorrena hasia zen. Orain, bakean bizitzen irakatsi behar zien. Azken otsoa.